Eta asteburu honetako hitzordu batekin eginen dugu aurrera gaurkoan elkarrizketen tartean, Iker Tubia izanen dugu, izan ere asteburu honetan bertan, maiatzako gehi larun batean, dantzari txikien jai ospatuko duzu. Arratsaldeon, Iker. Arratsaldeon. Bueno, ja, dagoeneko gonbidatu behar zaitugu hamaiketako batera. Pasaren astean hemen, orain berriz ere, bueno, mila esker, tortzagatik. Bai, zei. Asteburu honetan dantzari txikien jai ospatuko duzu, ez du hoberena taldeko dantzari ez zara, ezta? Hori da, aurten tokatzen zaigu dantzari txikien jai antolatzea, bi urtean behin egiten dugulakoz. Orduan, bueno, aurten bosgarren edizioa izanen dugu, eta pixkoa berezia izanen da, ba, erabaki dugulako Nafarroako dantzari txikien eguna ospatzea beste honen baitan, ez? Orduan, bueno, ba, ohiko formatua normalan txikiagoa izaten da, ba, hiruzpalau talde gonbidatzen ditugulako, eta urten, ba, berez, deialdia Nafarro osora zabaldu genuen, eta, bueno, ba, talde gehiago etorriko dira, noski. Beraz, orain arte antolatu dituzuen jaietan soilik ospatzen zenuten zuen dantzari jai txikia, ez? Hori da, bai, egiten genuena izaten zen, ba, urtean egindako harremanen arabera, edo elkartruken gatik, edo, ba, bizpairu talde gonbidatzen genituen, gurekin beste hori ospatzera, eta hori xe izaten zen, ez? Goizean pixkoa dantzatu, bazkaria, ez? Eta, bueno, arratsaldean ba, beti antolatzen genuen zerbait. Osan, beraz, aurten Nafarroako dantzari eta talde guztiak etorri behar baldin badira bilduko zarete jendetza, ez? Bai, hombre, guztiak ez dira etorriko, guztiei luzatu diegu gonbitea, baina inondik inora ez dira guztiak etorriko, data txarrak izaten dira ere, ez? Maiatzan 11 gauza izaten ditugu, baina hala ere badagoeneko 320 dantzari bilduko ditugula badakigu. Eta ez dakit gehiago izanen diren, baina oraingoz hori da zenbakia. Badakizu gutxo gara bera zama dantzari txiki talde dauden Nafarroan? Bueno, Nafarroan hori nik ez dakit, pentsatzen dut asko honen direla. Ze, bueno, normalean toki batzuetan agian ez dago dantza talde nagusirik edo, eta badaude txikienak ez, eta gero eskoletan eta ba, jarduera bezala, edo eskolazkanpoko jarduera bezala, ba, toki askotan ere badago. Orduan, dantzari txikiak pentsatzen dut Nafarroan pila bat direla. Bai, bai. Beraz, ikusten duzu agian, talde txikiei dagokionez, kopuru asko zere handiagoa dagoela helduen taldeekin alderatuz? Bai, nik uste, ja, espalditik joera hori dela, ez? Aurreak, bueno, pentsatzen dut errezago dela ere bai, aurrek beti 11 jarduera egiten dituzte ez, eta bat, horietako bat, ba, dantza izatea, ba, ez da izaten zerbait zaila, ez? Egia da, gero, ba, batzutan kostatzen dela dantzari txiki guzti horiek dantzari izatea ba, nagusiagoak direnean, baina, bueno, nik uste kexatu ere ezin garela kexatu, ez, Nafarroan euskal dantzak duen egoeraz. Noiz baito, berena taldea nola usnarketarik edo egin duzu horren inguruan, ba, txikitan ez, jende askok parte hartzen duela dantza taldeetan, ez, eta gero denborarekin, ba, baztertzen dutela pixka bat, edo, bueno, agian beste jarduera batzuei ematen dietela lehentasun horren inguruan, hausnartu duzu, nahiz bait? Bai, askotan, orain dela urte batzuk hori zen gure kezka nagusia, ba, bueno, ikusten genuelakoz, dantzari txikien taldeak neko handiak zirela, eta gutxinaka joaten zirela txikituz, ez? Eta orduan bere garaian guk erabaki gen, bueno, guko berenan beti egin izan dugu apostu sendoa txikiekin, iruditzen zegulakoz, hori dela ba, etorkizuna segurtatzeko modua, eta orduan ba, bestelako lanketa batekin hasi ginen, egiten genituen dantzari txikien dako kanpaldiak, hasi ginen bestelako txangoak egiten, normalean euskal dantzaren inguruan, baina
beti ere ba, hori taldea sendotzeko, jendea ba, hor dauden txikiak gustora goteko, eta horrek bere fruituak eman ditu, et momentu honetan guk dantzari nagusien taldean baditugu 25 lagun inguru, 16 urterekin gutxi gora bera igotzen dira nagusien taldera, eta orain badugu beste talde bat sortu behar izan dugu, oberena gaztea deitu duguna, ba, hain zuzen ere, nagusien taldean beste nazutenak ez ginelako sartzen, ez? Eta, bueno, eta txikiekin ere, ba, oraindik ba, badugu luzerako, eta beraz, bai, eztabaida hori beharrezkoa ikusi genuen, eta orain ba, fruitu horiek jasotzen ari gara. Oberenan ere gertatzen zaizu hori, ba, txikien taldea asko zera handiagoa dela nagusiena baino? Bai. Normalean horrela izaten da, bai. Baino txikien taldeak ere gehiago dira, ze azkenean adintarte ezberdinak daude eta adintarte bakoitzak bere taldea du. Orduan elitzateke talde bat eta talde bat, baizik eta hainbat talde, ez? Eta gero nagusien taldea. Osan, bueno, asteburu honetako ekitaldia Iruñan eginen duzu, ez? Nun ospatuko duzu jaia? Bueno, ba, guk oberena Rosarian dagoenez, ba, guk auzoan egin behar izaten ditugu horrako gauzak. Eta beraz, Arrosadian eginen dugu. Azpila gainera ere zabaldu ditugu, auzoan egiten ditugun afera guztiak, baina nagusiki hori Arrosadian izanen da. Goizean kale jiretan ba, hiru talde eginen ditugu, hiru taldetan banatuko ditugu dantzariak, eta batzuk Azpila gainera joanen dira, eta beste bi kale jirak ba, Arrosadia inguruan. Bueno, horretaz, hain lehenago aipatu duzu ez, pixkat modu berezian antolatu duzuela antolatzaileei dagokionez aurten? Bai, ba, bueno, dantzari txikien jai hau, Nafarroako dantzari txikien eguna ere izanen denez, ba, bueno, bi besta batu dira, ez, Nafarroako dantzari txikien eguna aspaldi antolatzen den zerbait delakoz, eta beste aldetik gure beste hori dugulakoz. Eta beraz, antolatzaileak ere bi izanen gara, eta ez bakarriko berena. Nafarroako dantzarien biltzarrak antolatzen du urtero talderen batekin batera Nafarroako dantzari txikien eguna, eta beraz aurten ba, beste oberena eta Nafarroako dantzarien biltzarraren artean antolatu dugu. Osangi, aurten goleloa aipatu jazu batu izanen dela, zergatik? Bai, ba, bueno, referentzia hori egin nahi izan diogu bi bestak batzeari, bi eragile batzeari, eta ikusten dugu aurtengoa dela hori ez, indar metaketa bat, jende asko batu dugu besta hau aurrera ateratzeko, eta beraz horri erreferentzia egin nahi genion, eta bestaldetik ba, bueno, beti besta honetan beti aldarrikatu dugu dantzan jarraitzeko ba, behar hori eta dantzari txikiak beti nahi izan ditugu animatu dantzan jarraitzera eta beraz gonbidapen hori ere luzatzen diegu guztiei, ez, batzeko dantzara eta batzeko dantzari txikien jaira. Horrelako jaiek zuen lana ikusarazten dute? Bai, gure lana ikusarazten... Bueno, zeinek ezagutzen ditu euskal dantzak, baina bueno, ez? Bai, gure lana ikusarazten dute, baina nik uste batez ere izanen lukela bi funtzio, ez, horrelako beste batek. Alde batetik, beti Arrosadian ospatu izan dugu, eta auzoa bizi berritzeko modua da, eta auzoan jarduerak egiteko modua da. Arrosadia momentu honetan, ba, ezago bere egoerarik onenean, eta beraz jarduerak egitea eta kalera edozein ekitaldi kultural edo sozial ateratzea ba, interesgarria da puntu horretatik. Eta bestetik, ba, beste funtzioa nabarmena, ba, dantzari txikiei plaza bat eskaintzea da, ez? 2008an sortu genuen guk beste hau, hain zuzen ere garai horretan kezkatu ginelakoz emanaldi kopuru txikiarekin. Gaur egun zorionez egoera ez da hori eta jarduera asko antolatzen dira dantzari txikien dako ere bai. Baina bueno, ba oraindik ere bada beste aukera bat, ez? Haiek ba urte osoan ikasi dituzten dantzak eta egin duten lan hori ba kalera ateratzeko eta plazan erakusteko, ez? Azkenean horretarako gaude dantza taldeak kultura kanpora ateratzeko, kalera ateratzeko eta
noski, ba, publikoaren aurrean dantzatzeko. Osango, bueno, kontatu iguzu pixkat goizean zer eginen duzuen, ez? Kale jirak egingo dituzuela, baina gero beranduxago ere antolatu dituzue gauza gehiago, ez? Egunari begira. Bai, ba, marrak aldera llegatuko dira talde guztiak, eta esan dudan bezala, ba, kale jira horiek eginen ditugu, 11 aterdiak aldera. Eta gero, ba, denak elkartuko gara Alfredo Floristan plazan, oberenatik gertu dagoen plaza handian, eta bertan ba, denek batera dantzatuko dute. Hori izanen da eguneko ekitaldi nagusia. Eta ondoren ba, bazkaria eginen dugu, txikiek bazkaria izanen dute, gurasoendako ere antolatu dugu bazkaria, eta gero ba, antolakuntzan ibiliko diren guztiek ere ba, izanen dute bazkaria gozatzeko aukera. Eta bazkalondotik ba, hainbat jolas izanen dira aurrendako, eta eguna bukatzeko ba, oberena fanfarreak dantzaldia prestatu du, eta bueno, ba, seiak arte ba, luzatuko dugu besta, eta seietan bukatuko dugu. Osan, eta gainera luze ez, izanen duzu disfrutatzeko eguna. Bai. Bueno, horreta zain eta bukatzeko ikusten dut, ba, aurreta gaztei dagokionez, nahiko osasuntsu daudela taldeak, ez? Nafarroan lehenago aipatu duzu moduan. Bai, nik esanen nuke Euskal Dantzak momentu honetan baduela indarra, eta beraz horrek lanean jarraitzeko ba, ez du inolako beldurrik ematen, ez? Egia esan talde asko daude, orain momentu honetan ez dakitzen bat diren Nafarroako Euskal Dantzarien biltzarraren baitan, baina urtetik urtera ba, batu egin izan dira beste talde batzuk. Beraz, bueno, zentzu horretan, ongi. Aipatu idazu lehen, ez zaila zela guztiak ezagutzarena, ez? Zerrenda luzea baita. Bai, guk ere, bueno, badugu gurea bestan parte hartuko duten taldeen zerrenda, eta batzuk, ba, egia esan, nik enituen ezagutzen, ez? Orain arte, ba, azkenean ba, horregatik talde asko daudelakoz, eta bueno, guk batez ere, ba, nik batez ere nagusin taldeak ezagutzen ditu dalakoz. Ba, bai, hori delako, ez, tokatzen zaizuna. Bueno, Iker, ba, mila esker, asteburuan ongi pasatu, ea dena ongi ateratzen den jai horretan, eta ongi izan. Bai, ba, mila esker zuei, gomidapenagatik.